Ni uste musikari ororen bidea edo da talde bat ite du, gero hoi desegin egiten da, beste bat sortzen da, eta orduan proiektu hau dator hoi beste hainbat taldeetatik, eta orain dela 7 bat urte hasi ginen ja Piperminen pixkat zera horrekin, eta horrela hasi ginen lehendabiziko 4 izanez, gero 6, izena jartzen duen bezala, eta gaur egun ba, ja azkeneko musikariak gehitu dugunakin, ba, 10 musikari gea talden. Ni uste dut, musikak behar dula aniztasuna. Bai, musika berez nondikan edaten duen, eta gero musikari inguru horretan bertan, ez? Horratikan dena beti erdi lagunetatik tiraka, ba, batek ezagutzen du bat, beste batek ezagutzen du beste bat, eta horrela sortzen zu sarea, ez? Sarearen ni uste dut, metafora oso ona dela. Ba, lan honetan estilo pila bat entzun daitezke eta oso diferentea gainera. Saiatzen gara pixkat estilo batzuk nahasten eta gauza diferenteak eskaintzea gure publikoari, ez? Pixkat, aspertzeko, ez? Osea, gainera, batzutan ondo pasatzeko, momentu berezi bat bizitzeko gurekin. Guk musikaren artesauak geala uste dut. Eta orduan, musika zuzenian egiten dugu, bertan egiten dugu, eta nolabait, magia sortzen saiatzen gea. Orduan hor barrun, pixka saioa luzia da, ze kanta asko die, eta estilo desberdinet jorratzen ditugu, ez? Orduan, ni uste dut, ondo pasako dula, kantatu ahal izango du gurekin, dantzatu ahal izango du baita ere, eta momentu batean lasai errean, musika entzuten egon baita ere. Aniztasuna. Ni uste dut, aniztasunari garrantzia eman behar zaiola, bai kultura mailan, eta baita ere jendiaren mailan eta gizarte mailan, ez? Orduan guk musikara aniztasuna eramaten dugu. Eta agian gure ezaugarri, ez dakit, esanguratsuena hori izan daiteke.